Zabalotegiko Haur Parkeko obrak bukatze ardare eta udaletik oso pozik gare emaitzakin. Ez emaitzakin bakarrik prozesuakin bebai, izan dalako herriko haurrekin indogun ibilbide bat. Gainera hasieran proiektu txikiago bat zan, baina bukatu dau izaten Zabalotegiko gune hau Bergarako eremu honetan rehabilitazio handiago bat, eta uste dugu gune honi ekarriko dotzala bizitasun handixa. Bergarako udalak konpromiso bat hartzean nahi dau herriko haurrak erdigunean ipintziakin. Eta horrek esatian nahi dau kontutan eukibia ditugula gure egunerokotasunean eta gure jardunean. Eta pentsatzen dugu parke hau horren adierazle bat izan aldala. Eta izan daixela etorkizunera begira abia puntu bat. Herriko haurrekin olako proiektu gehiago garatzeko, herri hezitzailearekin olako prozesuetan trebatzen juteko eta gure herriko haurrak benetan protagonista izateko.